Laurean da hogei milioiko proposamena da. Eta arazorik gabe sartzen da, Euskal Finantzen Kontseiluan marraztu zen marko ekonomiko orokorrean. Beraz, proposamen bideragarria da. Ez da, aitzakia ekonomikorik egongo ez emateko. Borondate politiko kontua bakarrik izango da. Pentsio kaskarrekin bizi behar duten personen bizi baldintzak hobetun nahi izatea, ala ez, da ardatzetako bat. Enplegu arloan gazte eta emakumei eskaintzen zaien arreta indartu nahi izatea, ala ez da beste gakoetako bat. Herri honetan gauza batzuk obera aldatzeko aukera baten aurrean gaude, Euskal Herria biluk aukera hori oso agardia ikusten du, eta uste dugu merezi duela une hau aprobetsatzeak. Finean hortaz, eh, lareu, lareunda da hogei milioiko inbertsio, inbertsio bat proposatzen dugu, irurogeita berroita amar pentsio dunen bizibaldintzako betu eta duintzeko, eta irurogeita amar milioi kalitatezko enplegoa sustatu, eta egiturazko prekarietateari eta bizitza prekaria duten gazte eta emakumei erantzun irmoa eskeni nahi diena.